A ver si no tengo a la escuela. ¿Eh? ¿Aquí cámara? Es un poco complicado. Sopa. Venga. Harinaren kristaua, harin baiberena, Jesus adoratzera, aldan lasterrena. Harinaren kristaua, harin baiberena, Jesus adoratzera, aldan lasterrena. Zer gertatzen ote da Belengo herria, gure Jesus jaiota estalde batean. Aruntzonuz lastena, hartzaiak mendia, elkar bilatzen dira alegin guztia. Elkar bilatzen dira alegin guztia. Harinaren kristaua, harin baiberena, Jesus adoratzera, aldan lasterrena. Harinaren kristaua, harin baiberena, Jesus adoratzera, aldan lasterrena. Ibolina txistua, danbolin soinua, hartzaia jotzen daude, atsegin da gozez, hotzak eta beharra, hiltzeko zoria, ez da bezartxo baten leku irikia, ez da bezartxo baten leku irikia. Harinaren kristaua, harin baiberena, Jesus adoratzera, aldan lasterrena. Harinaren kristaua, harin baiberena, Jesus adoratzera, aldan lasterrena. Horramari domingire gira horri, gurekin nahi du bela Belen etorri. Gurekin nahi badezu Belen etorri, atera beharko dezu gonaz errori. Atoz, atoz, zure bilanen bileni. Atoz, atoz, zure bilanen bileni. Atoz guazen adora dezagun Belenen jaio den aurre den hori, aurre den hori.
Gaur egun oso polita denez, Olentzero bai dator onera itxainera, bere harrera ona emateko, saiatzen gara herri taldeko batzuk gauzak prestatzen jende biltzen den jende guzia ongi pasatzeko. Orain dela egun batzuk eskutitzak utzi ginen mendian eta gaur bildu ditugu opari guztiak, neak oso gure bai, solidadean bildu ditugu gureak eta oso pozik gaude, hemen 3. urtez Olentzero ospatzen. Joan gara mendira eta hor mendian jetzi da Olentzero eta musikaz, Berriozarko, Artikako, Zubiriko trikitariak etorri dira ambiente eta giro oso onan jartzera. Eta hemen gaude, puskak hartu ditugu eta hain prestatzen ari gara horre parrillan. Olentzero banatu ditu hainbat opari eta ume guziak oso pozik ez da. Nakumeak eta guztiak. Bai, oso polita bai da. Jendea ikustea hain pozik eta zorion. Eta duela, nola herri txiki bat den, duela 3 urte hasi zineten hau antolatzen eta zergatik hautatu zenuten hau antolatzea jakinda herri txikia zela. Bazenekiten jendea juntatuko zela eta hola edo hori nola deziditu zinuten? Poliki sumatu genuen interesa bat zegoela, hogeita lauan jendea joaten hau leku handietagoa eta gaur herri txikian ospatzen dugu etxan bezala. Etxetik etxera sartzen gara, oraindik ez ditugu puska asko hartzen, bineon poliki egin behar dugu handia. Hori da gure asmoa, ez? Azkenean, denok gutxi gora berak elkar ezagutzen dugu eta polita da ikustea elkartu eta eta ongi pasatzea. Gabonak ospatzea. Hori da. Thank you.
Ahora que se me ha un poquito. Adelita, vamos a ir Einer, Aientza! Einer, Aientza! Nola da? Ahora